Don't believe a word I say. Not that you. Udaletxeak antolatutako grafiti lehiaketa batean presentatu ginen, eta irabazi ginen. Eta saria zen 2.000 euroko bale bat bezala gastatzeko zarotzeko denetan. Proiektu orkestu eta behin aukeratuta aukeratzen emazen, benetan gauzatzea. Zailak hasieran esantu guen irabazi genuela, baina gero lortu arte ere bai handamilua eta prozesu duzile izan zen. Eta hasi ginean aurrena garbitu dintzuen herri laneko, dana pareta bestela zen genuen pintatzen hasi. Eta gero txubiz imprimazioa azpiko kapa emanez. Eta horrek denbora gehien amantzegon, azken zinen bazia denbora. Gero ja koloreztatzen hasi ginean, eta erregai proiektatzen muralan agertzen nahi genuen irudiak, hola, errexu izateko Gauetan etortzen ginen proiektu. There are names for me that are better known. Just draw a line and Eta azkenen izan dira, kontatzen jungea eta 47 egun izan dira, baina 47 egun izan dira egunean 3 ordu dutela sarduta. Orduan izan da, hola, Goizela, normal. pixkanaka, lasai, eta laguntza pixkatekin bai, ezarriko ikasle batzuna, lagunana. Batez jendeak kaletikan piropo asko, bizkolita asko esan dizugu, hori, jende heldua, igual, teledeportu bat jotean egunero, eta mendikan pasada, asko postezeiela hain bixi guztiak. Ikasliak, bai. Ikasliak, garbitzaiek, bertako pati joala garbitzea pena. Benetan, hori, bisitasun bat ziola, eta ume txikik, ere bai, ama, nik hori kolore zentzuen bermonen ume batek holako koloreak nahi zituela bere gelantzako. Halako gozan, halako marrazik.
Berriek izan gara. Lan berrazko, hola, ez du la